Badira dragoi onak eta dragoi gaiztoak. Dragoi hau bada, munduko onena zen. Behartxu bat ikusten bazuen, duro bat ematen zion. Mutiko triste bat ikusten bazuen, muixu ematen zion. Eta ikusten bazuen zakurre erren bat, hanka sendatzen zion. Eta neskatxa bat, negarrez ikusten bazuen, goxoki bat ematen zion. Xagu bat gozeti ikusten bazuen, gazta pixka bat ematen zion. Eta arkako zorabiatu bat ikusten bazuen, zorabioa kendu egiten zion. Eta pailazo triste bat ikusten bazuen. Pailazokeriak egiten zituen, farre ginerazteko. Eta bibolin isil bat ikusten bazuen, haren musika sortarazten zuen. Eta ikusten bazuen, behin batean, festa bat antolatu zioten. Eta orduan dragoia pozaren pozez, hau airik eta zu atera zuen. Eta txas, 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 txiz, txu, pu! Zu artifizialak izan ziren. Kaixo lagun hau zer zu artifizialak. Kaixo eta ongitorria, bona aspaldiko. Kaixo lagun. Zu honak hartzea asko gustatzen da, Bakina, bakizu, ne urtetan ezkea, ez gaude atzea eta aurre biltzeko moduan, zainin behar. Keba, emakumea, bate baino gehiago gartuko luke ederki zure sasoia. Lagun batzurekin etorri zara gaur, Ramona. Hoxe, hainbeste denbora nitzara etortzen, eta gaurkoan lagun berezi batzuk ekarri ditut, eta gauza berezi bat erakusteko gainera. Ikusiko duzu. Ederki, zure lagun artean, zertxo bait ikesten dugun. Gerarte, potxolo. Ara, esan dizudan bezalaxe, hemen txeitugu gure lagun hauek. Isabel Gortazar, Jon Rodríguez eta Mikel Rodríguez. Eta hemen txe daukau paso ikaragarri bat. Baina zer da hau? Zer dira arbol hauek eta guzti hau, Isabel? Bonsaiak dira. Bonzer? Bonsaiak. Zer raio da hori? Zuaitzak dira. Zuaitz arruntak. Baina ez dira oso arruntak, ez dute itxura hori oso txikia dira. Hori bai, txikiak, baina, ontzi baten barruan sartuta, baina oso normalak dira. Hau da, zuaitz handiak bezala dira, baina txikituta. Txikituta, hori da. Gauza ikusgarria. Eta hau nondik dator bonsaiaren kontu, hau, ze jatorri dauka? Bueno, esaten dute Txinatik ekarritakoa da. Benetan Japonetik ezagutzen dugu. Japoniarrak ekarri dizkigute, mende honetan hasieran. Ezagutu gure lurraldetan, baina hauek aspalditik egiten zituzten, ez da? Esaten dute orain dela 3000 urte edo hasi ziren egiten. Baina, eta gure artean, zergatik hartu dute arlako arrakasta bonsaiek bere ala? Orain dela mende bat ezagutu ditugu, eta bere ala jende guztia bonsaia dela eta ez dela eta aurrela zoratzen dabil. Zer dela eta zergatik uste duzu? Uste dut alde batetik, Europan eta Euskal Herrian zuaitzak oso garrantzia handia izan dutelako. Gure kulturan eta gure bizitzan. Fija zaitez, adibidez, Gernikako arbolaren kontuak. Arrazoi. Eta hori, Europa osoan zehar gertatzen da. Orduan, alde batetik hori da, eta bestetik nik uste dut gure munduan orain pasaletasun bat dela, hori bat dela. Berriro naturara itzultzearena, ez da? Hori da. Baina, naturara itzuli beharrean guk natura etxera ekartzen dugu, ez da? Aizu, eta nola egiten da adibidez bonsai bat? Zuek egiten dituzu, ez da? Jon eta Mikel. Esan diate badauzkatzuela horretxean bonsai batzuk zuek eginda, ez? Bai, eta nola egiten duzu eia? Zer behar da bonsai bat etxean egiteko? Lehenbizi zuaitz bat. Txikia. Eta hartzen duzu eta zer egiten duzu etxera eraman. Eta antxe zer?
zer behar duzue, ontzi berezin bat, edo zer egiten duzue? Lehenbizi sartzen dugu, ontzi normal batean. Bai. Eta gero, azten gara, zure nahi duzun bezala jartzen. Nahi duzun forma eta tankera ematen, ezta? Eta nola ematen zaio forma, nahi duzun forma hori, hau da, zerren bidez? Adar txikiak mozten, urtero. Adar txikia bakarrik? Eta sustraiak. Eta nola mozte zaizkio baina sustraiak honi? Adibidez arbola honi edo horri? Nola da posible? Errez ikus daiteke, ateratzen da lorontzitik, eta hemen ikusten dugu nola dauden sustraiak. Eta ez alda ondatzen horrelaxe, atzea eta aurre. Egun egiten badezu, bai, baina ez duzu egun egiten, urtean behin bakarrik. Urtean behin? Bai, urtean behin ateratzen dugu untzitik eta mozten ditugu luzeak diren sustraiak. Sustraiak, Benetan, bonsaia berezitasuna duen bonsaia da, hori sustraiak oso finak izatea. Hau bai dela txinoen lana. Hainbesterako. Aizu, eta... Erreza da. Hau adibidez, arbola hau ze arbola da. Hemengo hau. Astigarra. Astigarra da. Beste hau? Oi! Astigarra. Eta beste txikitxoura? Astigarra. Hiruak astigarra. Zenbat urte dauzke? Txiki hori 6 urte. Beste honek? Gutxi gora bera 20 edo. Eta beste honek? 80. 80? Iaia ni bezala eta beira zen txikia. Guazen gehiago ikustea hemen badaude ondoko bitxikerik. Guazen beste zuaitza batzuk ikustera. Ara, honek frutu eta dena dauka. Beira jozue. Zer da? Hau zer da? Granada helakoa. Granada fruta eta guzteko etxean membrilloa iteko ere mate aldu. Hau txolua eta beste hori? Membrilloa da. Membrillero, bai. Zer erra dena loretan. Ui, hemen txepa da beste bat. Hau zer da? Hori da, zumarra. Aizu, eta membrilloak jan alditezke gero. Bai. Normalak dira, orduan. Eta hau ze politia. Hau da urrutitik behiratuta bezala, ez da? Arbola, oiz. Beste honek ostoa dauzka? Bai, bueno. Ikus dezaz. Ikus. Nahi akatzen. Oiz, zeder hau ze. Ara pinua. Hauek ez dira ostoak galtzen, udazkenean, mantentzen dute. Orduan, hauek arbola hundia bezala dira, ostoak galtze dituzte, eta... Hau da gauza bitxia. Aizu, eta nola egiten da, zeterrezna behar dira, bonsai bat egiteko? Lehenbizi zuaitz bat. Zuaitza. Eta gero lorontzi bat. Lorontzia. Horrelako. Hau alda loreontzia. Oso berezia, baina. Zeskasa. Eta gero zer dira gura izi horiek eta? Zertarako daitzen dira. Hauek, berdin, sustrai edo kenuak mozteko. Platz potoloa behar da hor sartzeko, Aizu, nik emetxen bat daukate, koltxo bat, Kanadatik ez dakit nondik ekarritakoa. Eta, erakutziko aldia zuek, arbola honekin, arbola txiki honekin, bonsai bat egiten. Noski, oso erresa da. Bai? Tira bat, tira. Nik hau ikasten dudan bitartean, Jaimeri esango diot bere saioarekin jarraitu dezala, eta nik hau ikasi behar du nola iten den, oitzik gauza bitxilla. Tira, ez aiazu be, Isabel, nola iten da. Aukera polita, Amona Martxelon, baina ez dakit, orain kantuari tarte egin behar genion, eta txikien munduri oso polita da, txirrimirri txikitzea posible izango litzateke, baina txiribiton ez dupeatzen ez da. Ea telebistakoen artea erabiliz, guzti hori haunditzen dugun, Amona Martxelon eta bonsai munduri haunditzen dugun, eta txulufrina kantatzeko aukera ematen diogun. Txulufrina, zer da txirrimirri eta txiribiton? Txulufrina,
naizeba Fermina, bolon bat eta bolon bi, y en Vitoria lo aprendí. Buena moza, neska ona, da zuen arrautzegi. Aita txutxun, ama txutxun, txutxun du nere alaba, oro txutxun izateko, txutxun behar zenarra. Sortu nintzen ordu batean, tabietan bataiatu, maite nindu hiruretan, talauretan ezkondu. Zeldi beran osa malo, sin nomen domini, vamos a cantar un canto para todos divertir. Jandugunez guztio galanki, xandon meixer zami, kantez agun laguno, kanta kantore berri. Hola barriko Juaniko, zer duzu gaur afaltzeko? Onioa, zagozoak, harto beroz jateko. Platera hundian intxau saltzau gari, pitxer morkoan txumpletin, eraginetan irentzi, guztiontzako negin. Izaidazu, jaun mediko, laizterote naiziriko. Ez dakidan la Martin, sentitzen duzunez min. Egiten alduzu kakarik, Jauna herrina beterik, ala fede pozik naiz, ez zara horregatik. Ze pelikula polita, Emirri? Guillermo Tell izatea gustatzeko litzaidake, ausarta! Guau! Mirri, jolastuko algera hortara. Ze hortara? Guillermo Tellera egitea. Guillermo Tellen egitea? Begira. Bai, Begira. baina nola? Meriendatarako sagarra hemen daukat, beraz. Baina, Ez zeukau garkurik ez gezirik? horregatik. Baina ideia bat zeukan, Mirri! Arria botako dizkigu elkarri. Bera, Harriko eskorrekin! jartzakik sagarra buru gainean. Onda zergatik ni. Beno, gero neon ni jarriko nau, baina hilen da bizi. Hor jarri, Mirri. Kontuz geho, Bai, motel, nik apunteria handia zeukeat. Bat, geldi egon, Bai. Bat, bi, eta... Utsa, txitxarra izen. Tole, sagarra. Neito gantzaidak. Ikusiko duk. Ni botako ia, sagarra. Bueno, kontuz, ire apunteria. Lasai. Bat, Kontuz, Mirri. bi, eta... Begian eman didak ia, inozo alena. Baina zagarrean ez didak eman, beraz jarri berriz ere. Horrek ez dik minik egiten, Horrek ez dik inongo minik egiten. Neri emate emaiak, lasai. Eno batek ejatuko, ikusiko duk. Kontuz basta. Egonai geldi, Bai. Bat, bi, eta... Eru!
Ezantzian bat eginik ematen. Bine hunde manaldia. Grabe neoko! Txiribiton, balak izue gertatzen zaio mirreri. Ara, Guillermo Tellena ez dik inork egin nahi nonbait, eta begira, Hori, zeinak ez dik Zergatik ez duki jartzen buru gainen sagarra. Eta gu botako dizkiegu harriak, etzak jan, Txiribiton! Apunteria guztiz, egia sagarrari ematen diogun. Jarri hemen, Txiribiton. Geldi, buru gainean. Lasai, Ez diogu kaskatzen hori. Jakati. Koldarra, Lena. Handia den bezain koldarra. Beldurti. Ba, norbaitek egin berko dikin nahi egin... Txiribiton! Behin batez burutazio bikain, Ba, di, ekarrau! Jarboten! Aze zintakoa merezi duen hirukote horrek. Arretiraka ala jaina. Gu ez gara arretirak hasiko bai, galdera tiraka edo hobeto esan da, eta taxuz esan da, gu itaunak eginez hasiko gara, gaurko gure lehiakideokin deuruz honen. Salsa taldean ezaguna dituzue, 2 astetan gurekin egon dira, donostiarrak ditugu berauek, Aritz, Aitor eta Juan Antonio. Eta pika taldean berriz, Gasteiztik datozkigun lagun hauexek. Xavier, Garbine eta Ana Mari. Ongietorreak batez ere pikako lagunak, gaur baitu zuen lehenengo eguna dondok ikilik honen, eta honen bestez, Aritz, aurrera, zure lehen txanda izango da, eta ipiniko dizugun froga honako hausi izango da. Ara, eraikuntza bat erakutsiko dizugu, eta eraikuntza hori zatituta dago, eta zuk adierazi beharko diguzuna, zein ordenetan egin zen Eiffel dorrea kasu honetan izango litzateke, eta guain erakutsiko dizuna beste bat izango litzateke, ez? 3 baxuena, gero 7, gero 5, 1, 6, 2 eta 4. Eraikuntza nola egiten den erakutsi beharko diguzu. Konforme? 30 segundu zure frogarako. 6, 4, 1, 3, 2, 5, 2, eta 2. Zuzena da, ezta? 6, 4, 1, 3, 5, 2. Amar Buixarri. Xabier Mendizabal. Kaixo, Xabier, nortzu torri zarete, Ni, nire arreba eta nire ama. Eta ze sari eramate gustatuko litzaizuke? Ifikatea. Ifikatea suerteri badagoen. Ipiniko dizugun froga ezagutzen duzu dagoeneko, eta ea 30 segundutan Amar Buixarri horiek irabazten dituzun. 2, 2, 4, 3, 3, 6, 6, 1, 5, 5. Ea zuzena den, 2, 4, 3, 6, 1, 5, Amar Buixarri. Aitor Zabaleta. Hitz batzu erakutsiko dizkizugu, Aitor, baina bokalen ordez zenbakiak ipini ditugu. Zuk klabean idatzitako hitz horiek irakurri egin beharko dizkiduzu, eta 4ak irakurtzen badizkiduzu, Amar Buixarriak zuretzat. 45 segundu. Arrankudiaga. Izpaster azkena. Izpaster azkena. Berriatua. Berriatua. Ibarrangelu. Ea hoiek diren? Arrankudiaga, Berriatua, Ibarrangelu eta Izpaster. Beste Amar Buixarri. Hogei Buixarri dagoeneko saltsak, orain artekoan zuzen ibili baitira guzti-guztian. Garbine Mendizabal. Kaixo, Garbine? Kaixo. Lasaitu altzara zertxo bait? Zertxo bai. Bai, ezta? Bai. Zuk ze ofizio duzu, Garbine? Ni ikaslean az. Bai. Eta jakin alitiek ez ikaste duzu? IBEF. Zer da hori?
Euskal Kirol hezkuntza ikasten dut. Bai? Bai. Gaur kirol mundua desente izango du gainera, antza denez. Garbine Mendizabal, tankera bereko froga izango duzuzuk, bere-berekoa, lau hitz horiei bokalak kendu dizkigu eta zenbakiak ipini dizkigu. Ea 45 segundutan lau hitz horiek irakurtzen dizkiguzun. Zeanurre, zeanuri. Zeanuri. Murueta. Zornotza. Laukiris. Zuzenak ote dira lauiek, zeanuri, murueta, zornotza eta laukiris. 10 pizkara dira. Garbine Mendizabalekin hizketan nengoenean zera adierazten nuen, kirol mundua izango dugula gaurko honetan, eta hoixe, Juan Antonio Sorazu, salsa atarra, futbol araudiaz jakituna dugu, eta horri buruz galde egingo dizkigu, 10 galdera hauetxik. Talde batetako jokalariek, Juan Antonio, kamiseta eta fraka zuriak badaramatzate. Beste taldekoek erabili alditzakete fraka eta elastiko beltzik. Bai, beltzik ez. Arbitua daka beltzez, ez da... Ez da posible. Arbitraren kolore berdina ez da posible. Zuzen beraz. Zenbat jokalarik har dezakete atezainaren postua partidu batetan? Ez dago postua, nahi dutena. Nahi dutenek parte har dezakete, arauak beteaz aldaketak egiten baituzte. Zuzen. Talde batetako jokalariek kamiseta eta fraka zuriak badaramatzate. Barka lehen egin dut hau, bai, nahastu naiz, seko. Penaltia jaurti behar diotenean, atezaina mugitzen bada, ze gertatzen da? Si bea, sartu egiten da gola da. Baina si ez, sartzen da gola, errepika egin da. Errepiketu egin behar da. Zuzen. Falta bat ateratzean, arbitroak besoa goian baldin badu, zer esan nahi du horrek? Indireto. Ez da zuzena, indireto da. Falta libre indirektoa dela. Zuzen, alboko sakea atera behar du talde batek, eta talde honetako aurrelari bat jokoz kanpo dago. Falta da edo ez da? Errepikan? Alboko sakea atera behar du talde batek, eta talde horretako aurrelari bat jokoz kanpo dago. Ez dago kanpoa. Alboko sakeetan ez dago jokoz kanpo egoterik. Korner areatxoak metro bat du radioz, baina ze distantziara jarri beharko dute beste taldeko jokalariek sakea defendatzeko? 9 eta 15 metro. 9 eta 15 metrotara baloia gandik, noski. Zuzen. Arbitroari txistua apurtzen mazaio, partidua bertan bera utzi behar alda? Bera, joan behar du beste bila, ez da posible, jolaztea. Ziria, ez, jarraitu behar du partiduak, gontza demongo dizu, normalean berak eraman behar du beste bat errepuestokoa. Zuzen, kornerra eskuineko hankarekin atera, eta beste jokalarik ukitu aurretik, sake eginduen berak, persona berak, area txikian oinarekin jo dezake, ala buruz jo behar du derrigorra atea errematatzeko. Ziria, o ez da posible? Noski, ziria. Ziria ze oraindik ez da horrelako fenomenorik ezagutzen eta. Ze altura eduki behar du korner banderatxoak? Metro bat eta berrogeta 10 zentimetro. Zentimetro, zuzen. Azken galdera, bi atezainek jantzi bera daramate, berbera. Zein atezainek aldatu behar du? Kanpokoa. Kanpokoak, etxean jokatzen duenak berarekin eta kanpokoak aldatu behar du. Zuzen beraz. Eta dondoki kirikonen ez da maiz gertatzen, baina gaurko honetan 10 galderak erantzun, aurreko bi frogak ere denak erantzun da, 40 puxtarritan salsa taldea. Ana Mari, askasibar. Kaixo, Ana Mari? Zer moduz? Ondo. Nomotarra zarazu? Ni arrasatekoa, baina Gasteizen bizina. Eta esan digutenez, sukalde kontuetan jakituna. Apurtxo bat bai. Euskal Soziedadetako errezetak izango duzu, sukaldaritza izango duzuzuk gaitzat, eta horri buruz galderak. Alkatxofak, barka, ez beztu eta itxusitzeko zer egiten da? Limoiak egosi.
limoiaz egosi. Katua, gixatzen hasi aurretik, zer egin behar da beti. Ba, ez dakit, binagrekin euki, o berakatzekin, ero... Berakatzaz eduki. Baratxuriz igurtzi, ondo igurtzi, eta lehen da bizi olioak entzea, baina berakatzarenak balio du hori baita denek egiten dutena. Marmitakoa prestatzeko, orain esango dizkizudan osagaietatik zein ez da erabiltzen. Bonitoa, tipula, olioa, lekak, porruak, ogia, txorixoa, patatak. Txorixoa. Txorixoa ez da inoiz marmitakoan erabiltzen. Zuzen, bonitoaz aparte, esaidazu marmitakoa prestatzeko usatzen den arrain bat. Marmitakoa prestatzeko... Bai. Bonitoaz aparte. Bonitoaz aparte? Arraina? Bai. Ez dut ondo lortu lartu. Bai, marmitakoa prestatzeko bonitoa erabiltzen da eskuarki, normalki. Baina beste arrain bat ere erabil daiteke. Siria da? Ez da ziria. Demora joan da. Begia handiak, txipiria handiak, makarela, txitxarroa, eta horlakoak erabil daitezke. Esan ezazu, solomilo ederrak prestatzerakoan zergatik botatzen zaien gehienetan azukre goilarekada pare bat edo gehiago. Solomiloa prestatzerakoan. Azukre goilarekada bat zergatik botatzen zaien. Ez dakit botatezakon azukrerik, ez dut uste ziria da? Ziria da, noski. Makailuari gazia ondo kentzeko, zenbat orduz eduki behar ditugu gutxi gora bera makailu pusketa lodiak uretan? 15 ordu, 35 ordu, edo 75 orduz. Ba, 48, ero 50, ero 54. Ez barka, 3 zehorietan dago. 15, 35 edo 75. 35. Hoxe, zuzen. Esan makailua prestatzeko 3 tankera desberdin. 3 era desberdin. Ba, bakilau alpilpil, ala bizkaina, eta... Pilpil, bizkaina, eta... Eta lo jarriero. Jarriero izan daiteke. Eta baita beste zemaitera ere. Lapa sopa prestatzeko, lapa sopa, jakitune diote, ura irakiten hasi aurretik, lapak bertatik atera egin behar direla. Zergatik? Ba, ez dakit ba... Zatik atara bidean. Gehiagi erosi egiten direlako? Ez, gehiagi gogortzen direlako eta orduan janezinak bihurtzen direlako. Barraskiloak prestatzen hasi aurretik nola garbitu behar dira? Ba, bikarbonatua, gatza eta binagria. Eta ozpina. Bikarbonatua, gatza eta binagria edo ozpina. Zuzen, azken galdera. Parranda girokoa da batxuri zopa. Geure parranda hau amaitzeko esaiguzu 10 lagunentzako baratxuri zopa prestatu behar izan ezkero, zenbat ur botako zenukeen? 3 litro, litro bat edo 6 litro? 10 lagunentzako baratxuri zopa. 3 litro. 3 litro, zuzen. Zortzi galdera erantzun dizkigu zuzen Anamarik, eta horrela pika taldeak guztira 36 puxtarri ditu, saltsak 40, eta hauexek dira puxtarri hauekin eraman ditzaketen sariak. Hona hemen gure erakustokiko sari batzu. EASO kaleko bengoak ekarritako organu hau 200 puxtarritan. Musikartek 300 puxtarritan piano eskaintzen digu eta 200etan berriz ordenagailua. 100 puxtarrirekin kultura zaleontzat etor argitaletxearen argitaldapen osoak. Musikak jarraitzen du oraingo honetan ere. Musikarteri esker ifi musikakatea 80 puxtarritan. 60 lortuta kitarra elektrikoa eta 50 badira lortutakoak eskusoinu politau. Suertea gaingora ezpadu jo, 10 puxtarriretan, arahor, ardatz, euskaraz jolasean ibiltzeko jokoak. Eta gure haurtxoentzat hain maitagarri bilakatu den txiribitonen hartzatxoren lehenguzu propioa 15 puxtarriz. 40 salsa eta 36 pika. Puxtarri hauekin gure azken frogara gatoz, eta orain zuek egin beharko duzuena azeitunez kollareak. Hau da, zuetako bik, bakoitzak 15 azeitunei ezurrak kendu beharko die, eta 3 kollarea egin, jostorratzez eta ariz, kollarea egin, eta froga amaitzen da, zuek kollarea jaztean eta alto esatean. Beraz, eta presto zaudetenez, 1, 2 eta 3!
Listo, kalisto, etxen segundutxo bat. Pikak amaitu du, baina ikuste ezagun kollarea ea beretokian dagoen. Kollarea. Eta jantzita dago. Bueno, tira, jantzita dago gero apurtu da, baina ez da harritzekoa. Horrela ese utziko dugu. Eta, zu jantzi bertzen nuen. Baina tira, bera jantzi du. Bueno, ba. Pika garaile gaurko honetan. 20. Eta 36 pikak zituen puxtarriak orain artekoan, 35 gehiago, 71 puxtarrirekin agurtuko dugu pika datorren aste arte. Aritz, etorrena. Etorri, Aritz. Kaixo, oso ondo zindua zen, baina zer gertatu da? Nervioso jarri naizela. Nervioak horre ondira eta ari atera zaizu horratzetik. Bai. Eta horrekin etorri da txirrista da, ezta? Zer ingo dugu, ea zema puxtarri dauzkazuen orain artekoan. 40 orain artekoan, gaurko programa honetan, eta aurreko 2 saioetan 111 zenituzten, guztira 151 puxtarri mordo bat, ez? Bai. Apustua egingo dugu orain? Apustua sekretua da, zuk apuntatu nahi duzun apustua. Ze, rotuladora izurratu altzaigu, tori besteak izuna, tori. Nervioak sekretua da apustua. Listo, buelta eman apustuari, sekretua dela esan duguta. Eta kitxo, eta txirrimituia. Ze pailazo irtengo da? Ez dakit. Esan bat? Mirri. Ara, oen behi egin didazula. Ederra. Ze, tartean gelditu zaigu, beraz, baldak izu zeingo dugun, ataka itxi eta buelta. Eta buelta emango dugu berez. Ataka izten dugu, eta eman fuerte, eta geratzen den tokian, horlegia, eta utza, oraingoan ere utza lastima, ez da suertek izan, oraingoan, ea zemat puxtarri apustu egin duzun? 21 puxtarri, bueno, tira, ez da dena galdua, zertxua bai, ea zemat puxtarritan geratzen zaren, guzti horrekin, 130 puxtarritan. Egun da 30 puxtarrirekin aritz gero erabakiko dugu ze sari eraman nahi dituzuen, hori gerorak utziko dugu, eta guazen Marten gure pailazoak non dabiltzan ikustera. Marten dabiltza, Txirri Mirri eta Txiribiton, errusiar zientzilari batzuk espedizio bat antolatu dute bertara, eta aran hondik gure adiskideak gonbidatu dituzten. Baita joan ere espaziontzi moderno batetan bertara iritsi dira, eta orain zer? Geldi denak! Soinua hemen ozen nago da. Hemen inkurruan norbait abil!
Erne ibili! Ni beldurrak akabatzen nao. Aizue, baspare berriro ere baratxuriz igurtziko du gorputza. Beraz zintzen onelako kiretxaka... Mango diatu onelako bat nazkante alena. Aizue, ez zitzegin mamelekeri hoietaz, favorez. Begira, etxetik ikusita, hortzea zain nederra den. Eta hemen nik ikusita zein izugarri den ordea! Zer, txibiton? Martziano bat! Ze martziano bat? Hau oinetako bat data. Emakume oinetakoa! Emakume martziano bat! Ez! Festa batetako oinetako, oinartako dizdirrantea. Kaskatu xamarrean behar da? Festa batera marteraino etortzeko etxiribiton? Popelinas? Basekiak! Nobioa dituk eskontza bidaia egitera martera etorri direna! Tira, mirrez, tontolokeriak esan. Hau oso gauza arraroa baita, benetan. Tira. Argi bili behar dugu erne eta iker dezegun. Tira, goazen ikartzera. Duk ere, xudurrak, arne euki behar dizkiago, dena haragatu behar diago, Ea, martziano oinetako arrastorik ikusten dugun, ziuri usai txarra izango duela, txiribiton! Bai arrazoi duk txiribiton, hemen kiratxa zeokotzu zuen txarra. Eta oraingoan ez duk baratxuriarena, Hau kiratxa. Hemen zeok. Hau naska, piponek ez dizkikoina garbitu gutxinez azkeneko 2 hilabeteotan. Irodako urtzaitxarra. Ipa, kaixo! Hola. Kaixo, zemoz? Oso ondo? Nolako kiratxa botatzen den tipo honek. Nolako kiratxa? Eta zu? Ni, behira. Baina zer duzu gizona? Zer duzu? Ez nazaitez gizona. Zer duzu? Nolako kiratxa? Amets gaizto batean nago. Ziestatxo bat egiten ari nintzen besterik, Aitor naiz, note? Eskeletorekin izketan, eta nola xera? Aitor naiz, Bilboko dantzaririk onena. Ai, Maria eta Jose, amets gaizto batean nago. Eskeleto batekin izketan, eta Aitor dela gainera. Baina, tipo burutik jota dago. Burutik jota nagoela, ni burutik jota dago naiz, Baina zu, begida martziano jan egin zaituzte. Zu konturatu gabe, hilik zaude, hilik, bateria lagri gabe. Itxi momentuan, baso batu ekarriko dira, motel. Txorabiatu inaiz. Txorabiatutan nago, txoratzagin un bizera. Baina mirri, ze gertatzen zaiko nahi? Txorabiatuta nagoela! Txorabiatuta nagoela! Ez aitu? Mirri, zer gertatzen zai? Eskeleto batekin aritu naukizketan, txiribito! Eta Aitor zuen izena! Eta martzianoek jandiotera guztia, eta zuen atxepeak! Txorabiatu egin nahi! Eta dantzaria zen gainera! Eta dantzarria altzen gainera Hemen zerbait oso arraroa gertatzen arri da. Baditeke, baina nire lagunak eskeleto bat ikusi duela esan badu, egia izango da. Nire lagunek inoiz ez dutek ezurrik esaten. Horixe, eta siestan zegoen gainera. Agian, martziano, mozorroturiko martziano bat izango zen. Ez Andrea, Bilbokoa zen. Bilbo? Ez da posible. Bai, bada posible.
Beno, eta zer esan duzu, zertara joan da? Ba, Urbila joan da niri emateko txora bilatuta. Ederki! Urbila joan bada, eskutuan itxarongo diogu, eta rapatxu! Bai, eta galderatxo batzuk egingo dizkiogu. Horri da. Goazen eskututzera. Antxe eskuta gaitezke. Bai, goazen. Andatorrela. Hei, txikitxoa, nun zaude? Baina, Socorro! Ea! Baina zer da? Nola zer da nau, esan nortzaren zu. Baina esan dio txikitxorri, Aitor naizela, Aitor, Bilbokoa, Aitor. Aitor. Bilbokoa, eta ni Sabrina. Sabrina? Ez da Sabrina, ez. Baina, hau oso gauza raroa da. Eskeleto bat eta biguña. Baina nola? Tori, noski, hau jantzi bat besterik ez da? Ikusten jantzi bat, kareta eta betaurrekoa. Hauze gauza arraroa. Nik uste nuen gu planeta ontara lehenengoa ginela, etortzen. Lehenengoak? Baizea lehenengoak. Nik hilabete bat aramat hemen? Hilabete bat? Noski. Aizu ba, gauza asko esplikatu behar diguzu. Hemen nola arnasa nola hartzerik dago eta nola ez du hotzik egiten eta... Iso, ondarekaitza dator. Ondarekaitza datorrela. Azkar, guazen hemendik kanpamendura. Eta da ontzia ondarekaitza orain. Hemen asko zobeto izango gara. Berehala etorriko dira besteak. Besteak? Bai, taldeko gainontzekoak. Sekiak! Futbol talde batekoak zarete eta martera etorren zarete altura entrenatzera. Zura atletiko badiera. Ez hoixe. Baina, komandante, zer gertatzen zaizu? Nola zer gertatzen zaidan. Ilarka euskaldunak marterra irristen lehenak. Eta horrek zer jola dizu? Nola zerra jola didan. Ilargerra irristen lehenak, Amerikarrak, eta orain martera irristen lehenak, euskaldunak, eta guan. Lasai, komandante, lasai. Baina, lehen da bizitzen iristea, horrek ez du importarik. Ez alda garrantzitsuagoa guztiok espazioaren bilakintza honetan parte hartzea. Arrazoia duzu, txirri. Edozein modutara gu ez gara astronautak. Ez, gu musikoak eta dantzariak, gara. Begira, dena esplikatuko dizuet. Gure lagun batek, piano elektriko bat asmatu nahian, koete bat asmatu zuen. Bai, espazialuntzi eder bat. Eta beno, martera etortzea, okurritu zitzaigun, bideoklip eder bat grabatzeko. Begira, hor dator. Erratuta! Periko! Ja! Etorriona, errotuto, Periko! Errotuto, erruziarra alda. Noski, erruziarra? Erruziarra da! Orduan, erruziarrak martera irristen lehena! Rugarra! Errotuto! Aixue! Eta honetan, marteraino jarraitu diguzue, Ez, horrengoan zuen jarraitu gaituzue. Ez dakit ba, Guazen kanpora, dagoeneko pasa ondarekaitza. Hori, guazen. Zer egin nahi dugun kontatuko ez du horrela. Lagunduko gaituzue. Eta hemen arnasarik hartzerik etzegoela nekienez, oxigeno botila eta bonbona batzuk igo nituen. Horrela, alderdi hauetan airea badago, baino planetako beste alderdietan ezinezkoa da kaskorik gabe ibiltzea. Eta hotza?
Hotza, bai. Horri. Bai, hotza handi egiten zuen etorri ginen. Eta nola moldatu zinen aizea berrotzeko? Nola? Koeten motorrak piztuta utzi dituen eta kilometro batzutako ingurua berotu dute. Baina, burutik alago. Honezkero, gasolina eta hidrogeno guztia agortuko huen. Bai, nik baka. Arrozoi duk, eta nola iritsiko baituko orain? Burutxuri banaiz. Batzutan ideia ezin hobeak ditu, baina bestetan... Bestetan sekula baino tontoa. Ez larritu! Gure espazio untzian denentzako lekua badago! Eta hori da gure arazoa. Dena pres, baina entxufetak elektrizitaterik ez. Eta zertarako nahi duzu elektrizitatea? Tira, danerako mirri galderak egiten dituan. Traste guztia baitituzte elektrikoak. Gitarrak, organoak, sinteak, traste guzti. Claro, dena elektrizitate zabil, eta hemen ez dago entxuferik. Entxufeak... Zer? Zer diok txiribiton? Zer? Txiribiton, kasi ni bezain askarraiz. Ze okurritu zaizue orain? Zer okurritu zaigu. Lasai, nere, Amagoia eta Inoa. Orduan, bideoklipa grabatu izango dugu? Jakina baiet! Entzun! Begira zazue! Zer? Zaldu zua ikusten. Ez? Ez dut zer? Begira zazue! Zer begiratu behar dugu? Aixe tontola biko zeren, begira zazue! Zer? Euskal Telebistako kamara babolioak, martera egin dugun bidaia honetan jarraitu gaituena. Bai, eta zer? Eta zer? Euskal Telebistan entxufe piloa dagoela, eta ziur asko entxuferen bat utzi egingo digutela noski. Noski! Eta zer, entxuita! Biruak maite zaituztegu. Bai! Izugarri hona, esparrago krema hau izugarri hona zago. Kabiarra paketzako aldirazo. Gustora gainera. Txaka hau bere ez dago bat ere gaizkia. Kabiarra zein goxoa dago hemen. Ze ordu da lagunok, lurrean ala hemen. Hemen? Hemen dirra laurrak. Ez. Ordu bete bakarrik geratzen zaigu. Zar? Zergatik? Oxigenoa. Bukatzen ari da. Alde egin behar dugu. Ito egingo gara beraztela. Zar? Jaun Andreak. Azkar alde egin behar dugu hemen di. Baina zergatik? Oxigenoa. Ordu bete bakarrik geratzen zaigu. Zaudete pixka bat, sorpresa bat daukat zuentzat. Oxigeno gehiago. Guazen orduan. Zaudete pixka bat, ordu bete geratzen zaigula esan duzu, ezta? Bai. Orduan, hemen martetik mundu guztiarentzat 5 axolaren kontzertu berezia eskainiko dugu. Pentsa zazue, hemen dik, zuzenean. Ez dugu asteri. 5 minutu bakarrik dira. Konturatzen zerete zein zoragarria izango den? Guztorra ikusiko nuke. Tira, prestaketak egitera noa. Zatozte gero, tari. Bale. Guazen, 5 minutu. Eta orain martetik Euskal Telebistaren bitartez mundu guztiarentzat txirrimirri eta txiribiton eta 5 axola zuzenean! Torre, mi fa la nota politas.
Zentzuten ari ez, Aritz? Musika. Hori saritariko baduk, ez? Bai. Eta, bueno, azken parte horretan txirriste egin duzu, Kontentu ala ere? Bai. Hala espero dugu bintzat, ez? Txirremirri eta txibitena irudiak, Etor, argitaletxearen mendiak argitaldapena, zertxo bet ilustratzeko, zahor txokolateak, ardaz jokuak, eta noski musikartek eskaintzen duen ifi eder hori zuentzat. Eskerrik asko eta futbolean hirurok suerte handi izan ezazuela. Eskerrik asko. Eta zuoi, gure lagunoi, badakizue, postaltxo eskatzen izkizuegula, gure galderaren arabera, eta aste honetako irabazleak Mirentere Aranguren, Ondarruarra, Ester Maskareno Arrasatearra, eta Eneko Agirrezabal Segurarra. Hau dira zuen postaltxoak beraz, zirtzart diskoa etxeratuko dutenak, eta aste honetako galdera zein izango den badakizue, arrautze bat gogortzeko, behin urak irekin da gero, zenbat denboraz eduki behar da arrautze hori, uretan, behin urak irekin da ezkero, zenbat denbora uretan, gogortu arte. Horixe zuen galdera, eta badakizue eskuditza nora bialdi berezki duzuen. Dondon Kikirikon, 625 posta gutxatila Donostia. Eta besterik ez zuen postalen zai, eta agur bero bat datorren aste arte aio ondo segi.